tamalgarria izan zen ekintza gogor bat, egunkari bat iztia, ahots bat isiltzea Euskal Herrian, eta horren aurka, ba, bueno, protesta. Bueno, ba, nik uste ba, merezi dula pena, ez? Azaron izango den auzi honengatik, ba, bueno, ba, gure aportazio txiki bat edo bueno, abertzeo ze lortzen da mintza, ba, horixe, ez, aportazio txiki hori ematera, ez? Telkartasuna dira ez da, ez da? Hemen gauzi peratu egin, nire bitzu zaitu ikeragarrik egin izan zala, eta ba, jende honek uste, eta gu guztu joan babesa berdula, eta ardu, ba, azmorrekin etorri naiz, eta bueno, ba, alde nire hortan eragitia baldin makau, ba, hemen izango gara. Ba, ikusitxe bizkate oindala urte batzuk egunkariaz da zepasa duzan, da ondi jo jendi zegoeratan duen, ba, bizkate hori elkartasun eta laguntzi mota atorrean. Hombre, nik uste da azkain dano garelde pertsonak, dano bizi garelde Euskal Herrian, da, eta dano interesete jakule eta importa jakule hamen zepazten da, nesta, eta oindala urte batzuk pasa duzan gauza, ba, guri ez jakune guztau, eta bizkatu izi salatzea garen atorrean. Ba, laguntza, dematea ez, azkenean, egunkariaren itxiera, bueno, ba, salatzeko eta justizia eskatzeko, ba, honea etorria guztiok algendun guztiok eta bueno, eta hortara. Bueno, ba, argi dago, ba, bueno, egoera oso zaila daukagula aurretik eta bueno, momentu txarretan egon beharra dago, ez? Argi dago egunkari itxi zutenetik, ba, bueno, palo esende jaso ditugula eta bueno, irakurle eta komilen artean langile bezala, ba hementxe gaude, ez? Egunkariaren auziaren ba, bueno, ez dakit alde ateratzeko eta bueno, dena konponduko naren esperantzarekin, ba, hoxe, hemen gaude.